Bermeoko udaleko euskara sailak urrian jarriko du martxan berriro berbalagun egitasmoa, lagun artean euskaraz hitz egiteko eta praktikatzeko aukerak ematen zaizkie parte hartzaileei eskolatik eta euskaltegietatik kanpo. Egitasmoak oso harrera ona izaten du, urtez urte aberastuz doa parte hartzaileak oso pozik dauden seinale. Berbalagun egitasmoan edonork hartu dezake parte, euskararen bidea egiten ari denak, praktikaren bidez euskara hobetu nahi duenak, edota euskaraz bizitzeko aukera gehiagoren bila dabilenak. 5-6 laguneko taldeak izaten dira, horiek osatzeko kontutan hartzen dira parte hartzaileen egutegia, adina eta saletasunak. Mintza taldea kafetegian, tabernaren baten edo besterik gabe kalean geratu daitezke. Parte hartzeko euskaraz berba egiteko gogoa baino ez da behar. Ez da eskola bat. Modu ludiko eta naturalean berbalaguneko kidek espazio berriak bilatzen dituzte hitz egiteko. Alde batetik euskara praktikatu nahi dutenak daude, bestetik bidelariak, bide hori egiten laguntzen duten pertsonak. Berbalagun egitasmoaren barne hainbat ekintza egiten dira, bidaietako kronikak, eskulanak, dantza tailerrak, gainera iasko esperientzia arrakastatxo ikusita kirolaren edo naturaren inguruko jarduerak ere egiten dira. Mendilagun, bizikleta zibiltzeko taldeak, martxa nordikoa, berbabentura, berbalagunen parte hartu nahi dutenek, beraz, Bermeoko AEKan eta Gotzon Garita Onaindia euskaltegietara jo behar dute, hizkuntza eskola ofizialera edo Bermeoko udaleko euskera sailera. Marimar Hernández dinamizatzailearekin 607 609 5-8-0 zenbakian jarri daitezke harremanetan. Udazkenean, neguan eta udaberrian, berbalagun lehiaketa ere antolatuko da. Arrakasta handiz, edo zein herritarrek parte har dezake. Berbalagun kide izan edo ez. Irabazleak herrigorako hotzara ederra eskuratuko du. Aurten gainera, guraso lagun ekimenaren bidez, gurasoek eta umeek elkarrekin euskaraz hitz egiteko aukera izango dute, guraso lagun familientzako berbataldeak dira. Bertan, jolasak, txangoak eta tailerrak burutuko dituzte, baita asteburu pasak ere.